Gaur hitz egingo dut Travelers Needs, Jon Sanxu zuzendariarena, Perlak saiekoa, eta Aiso de TV Glow, zabaltegikoa, Jane Shobromena. Travelers Needsek kontatzen digu Irisen historioa, Iris Isabel Huppertek antzatzen du, eta Iris da emakume bat dagoena egokorean, Seulen, ez dakik gozun dut zergatik, ez da zertarako, baina ikusten dugu nola bere egun batean zehar nola ari den frantxeseko klase pribatuak ematean bertako emakume ezberdinei. Jon Sanxuren estiloan oso plano xinpleak dira, gidoiak ere badirudute erdi improvisatuta daudela, eta danak ematen dio horrelako deserosotasun bat filmari, niri behintzat oso atxegin egin zaidana, baina bai da pixkat sentsazioa ez dezuna oso ondo ulertzen zer gertatzen ari den, batzuetan ematen du aktoreak konfunditu egiten ari direla, ez dakit, dena da pixka bat lekuzkanpo dago dana, eta zu ere horrela sentitzen zena. Lortzen du nolabait, hizkuntzari buruzari denen hitz egiten filman, ba, nolabait sentitza hizkuntza berri bat ikasten ari zenean, dakazun sentsazio hori ez dezula oso ondo ulertzen, baina hortxe zaude eta gehiago jakin nahi duzu. Eta oso interesgarria iritu zait, nola dagoen ba, bere egun hori eraikia, nola den Irisen pertsonaia bera inkognita bat, zer gertatzen ari den, eta horren nolabait harrapatu egiten zaitu. Eta beste pelikula, beste filman, Aiso de TV Glow, Jane Shobromen filma da, eta honek ondatzen du Owenen historia, Owen da aur bat da, estatu batuetan, eta Owen aur bakarti bat da, eta hurbilduko da instituduan ezagutuko duen neska baten gana. Neska honek obsesio bat daka telebista saio batekiko, telesail batekiko, eta nolabait kontagiatzen dio obsesio hori Oweni. Telesaila da, horrela, fantasia, zientzia fikziozko telesail bat, laurogeita hamargarren hamarkadan milioika ikusi genitunak, eta nolabait lortzen duzu zinegileak nostalgia puntu bat gehitzea filmari, ba, garai hartan estatu batuetako film eta telesail mota horiek ikusten hasi ginen entzat, ez? Hau ere nahiko inkognita da film hau, baina lortzen du tentsio bat mantentzea eta nolabait inkietantea den tonu bat mantentzea film guztian zehar, bai kolorearekin, argiaren erabilerarekin, historioa berarekin, pixkat sentsazioa da, zaudela, ari zala itxaroten, zerbait gertatzea inoiz gertatuko ez dena, edo zure buruan asko zokerragoa dirudiena. Eta fantasia, zientzia fikziozko historio hortan pixkat galdu bazaitezke ere, niri behintzat ez dit bat ere axola izan. Oso ondo jarraitu dut filma ikusten, eta harrapatuta galditu naiz, bai puntu nostalgiko horrekin, eta bai mantentzen duen tonu horrekin.